Kaixo lagunak, zelan zaudete? Etxean aspertuta? Ai, venga, zer iruditzen zaizue, abesten badugu guztion artean, Pepitontzia. Venga, horretarako zer egin behar dugu? Eskuak buru gainean, ta Pepitontzia mendira joan zen, korrika, korrika, desagertu zen. Etorri, esaten dio ama, etxean, tas, ipurdikoak. Etxean, tas, ipurdikoak. Bueno, eta orain zuek kantatu behar duzue, Pepitontziaren kanta. Musu handi bat zuentzat, ekaitz, Xabi, Gisela, Iradi, Isma, Jasir, Embran, Luken, Amet,